Oiana, la loca de la casa naiz, eta hau, blanka, top edo kamiseta hau egiteko tutoriala dugu. Bai, kotoiarekin egin dut, baina lino edo beste material arin batekin egin dezakezu. Oso proiektu erresa da. Blanka du izena, Blanka nire lagun baten omenez egin dudalako, bera kakoratz lanean hasi egiten ari da, eta normalean badirudi jantziak egiteko maila handia eduki behar dugula, eta ez. Oso proiektu simple eta erresa da, baina begira zein den emaitza. Hemen dauka marrazki hau, urdin honekin elkartzen dena. Ez baduzu kolore aldaketarik egin nahi, ez duzu egin behar, eta aldaketa gehiago ere egin nahi bai duzu, ere aukera daukaztu. Atzeko partean, berdina da, baina sare moduko hau egin dut, azala pixkat gehiago ikusten da, eta hori, puntu altu eta katetxoekin egina dago pieza osoa, hemen ezik, puntu batxu pare bat ere egin ditugula. Baina bestela oso proiektu simple eta erresa da. Hau ML tailan egin dut. Blanka top hau egiteko kotoia erabiliko dut. Horrelako batek 50 gramo baldin baditu, horrelako 4 erabiliko ditut, eta marrazkia edo erdiko marrazkia lerroa egiteko hau erabiliko dut, baina noski ez dut osoa erabiliko. Bai, hau da kotoia 100%, baina, lioa edo zein material arina ere erabili dezakegu. Hementxe, 4 milimetroko kakorratza, naiz eta etiketan 3/4 gomendatu, bai? Pixkat arinagoa gelditu dadin. Markadoreak, orratza eta guraizeak. Kamiseta edo top hau egiten hasi baino lehenago, marrazki hau erakutsi nahi dizut jakin dezazun ze bi pieza egingo ditugun. Beraz, hemen dakazu marrazkia eta horrelako bi pieza egingo ditugu eta ondoren hemen markatuta dauden marretatik josi. Bai? Hori da egingo dugun gauza bakarra. Puntu altu eta katetxoekin. Nik erakutsiko dizut zenbat puntu egin ditudan nire neurrira egiteko, ML neurrirako, eta ondoren zuk egokitu dezakezu zure neurrira. Ez badakizu neurria eta puntuak, material bakoitzaren puntuak egokitzen, gogoratu kakoratz lanean hasteko online kurtsoari sarrera daukazula doainik nire newsletterrari suskribatu. Begiratu ezazu informazio kaixan eta jakingo duzu nola egin. Kasu honetan, nik ML taila egiteko edo neurria egiteko aurreko partean 80 puntu egin ditut. Oso garrantzitsua da, montatuko ditugun edo egingo ditugun puntu edo katetxo kantitatea 5 multiploa izan dadin. Bai? Horrela marrazkiak ondo aterako zaizkigu. Beraz, oso garrantzitsua da 5 multiploa izan daitezela. Bai? Hemendik hasita oneraino 50 lerro egin ditut eta hemendik sorbaldaraino 13 gehiago. Beraz, osorik 54 lerro egin ditut. Gero, hemen txikitze hauek egiteko orduan, 5 puntu kendu ditut hemendik eta beste 5 hemendik. Oso modu erresian. Ikusiko duzu orain nola egin dudan, baina ez da beharrezkoa disminuzioak egiten jakitea. Bai? Ondoren, atzeko partea egiteko orduan, sare puntua pixkat estuagoa gelditzen denez, 80 puntu beharrean, 85 puntu montatu ditut. Bai? Lerroak, bi kasuetan, berdinak edo kantitate bera izango da. Bai, aldatzen den gauza bakarra alde batetik bestera, puntuen kantitatea izango da. Beti, 5 multiploa. Bai? Has gaitezen. Aurreko partea egiten hasteko, beti bestela, korapilo mugikor bat egingo dugu. Eta nik eredu hau egiteko 20 katetxo egingo ditut, baina ikusi duzu nola esplikatu dizudan, nire kasuan nik 80 montatu ditut bestean. Bai, zuk zure neurria kalkulatu duzunean, gogoratu beti 5 multiploa izan dadin. 1, 2, 3, 4, 19 eta 20. Oron, katetxo hau gogoan hartuko dugu, 2 katetxo gehiago egingo ditugu, altuera hartzeko,
eta puntu altu bat egingo dugu 20. katetxo honetan. Bai? Horrelaxe. Eta lerro guzti honetan, puntu altu bat egingo dugu katetxo bakoitzeko. Bale? Horrelaxe, puntu altu bat, katetxo bakoitzean. Lerroa amaitzerakoan 20 puntu altu izan beharko ditugu. Horrelaxe, horrela jarraituko dugu, lerroa amaitu arte. Bueno, badagoeneko amaitu dut lehenengo lerroa puntu altuekin, eta hurrengo lerroarekin jarraitu baino lehenago, hemen markadore bat jarriet. Kasu honetan, 5. puntuan. Ikusiko dugu zergatik egin dudan hori. Ikusten duzun moduan, lerro hau kokatzeko kalkulatu behar dugu, nun zein lekuan nahi dugun, eta beti 5 kontatu. Hau da, nik kasu honetan 30. puntuaren ondoren egin dut marrazkia. Zuk nahi dezun lekuan egin dezakezu pixkat ertzerago, agian erdian, zuk gustoko duzuna. Bale? Baina oso garrantzitsua da beti 5. bosten multiploa den zenbakiaren gainean jartzea markadorea. Ze hortik aurrera egingo dugu 5 leku okupatzen dituen marrazkia. Bale? Nik eredu txiki honetan, 5. puntuan jarri dut. Bai? 5. honetan. Bale? Orduan, 2. lerroarekin jarraitzeko, 2 katetxo egingo ditut airean, lanari buelta emango diot, ari hartu eta puntu altu bat egingo dut aurreko puntu altuaren gainean. Berriro ere, puntu altu bat, puntu altu bakoitzaren gainean, puntu altu bat, puntu altu bat, eta ikusten duzun moduan, nik 5. daukat markadorea, 5. hau ere egingo dut, eta orain marrazkia datorkigu. Marrazki honek 5 puntu ere okupatuko ditu. Bale? 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta guk marrazkia 1, 2, 3. hau da, erdiko puntuan egingo dugu. Aria hartuko dugu eta 3. puntuenetan 2 puntu altu egingo ditugu. 1, leku berean, kakorratza sartu, eta 2. Orain, katetxo bat egingo dugu airean, eta berriro ere 1, eta 2. Horrelaxe. Bai? Hortxe dago marrazkia, ikusi nola 2 puntu altu dira libre, hemen eginda dago marrazkia, eta ondoren beste 2 puntu alto utziko ditugu libre, eta hurrengoan puntu altu arrunta egingo dugu. Eta lerroko hurrengo puntu altu bakoitzean, puntu altu bat egingo dugu. Bai? Eta ikusi nola formatu den ja hemen marrazkia. Horrela jarraituko dugu egiten puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, lerroa amaitu arte. Begira, dagoeneko amaitu dut 2. lerro hau,
puntu altu bat eginez puntu altu bakoitzean marrazkiak hartzen dituen bost puntuek ezik, eta orain hurrengo lerroa hasteko bi katetxo egingo ditut airean, bat eta bi, lanari buelta emango diot, eta puntu altu bat egingo dut aurreko puntu altuan. Eta horrela jarraituko dut puntu altu bat egiten puntu altu bakoitzean. Eta marrazkira iristen garenean ikusiko dugu nola egin behar dugun. Horrela jarraituko dut puntu altuak egiten marrazkiaren ertzera iritsi arte. Bueno, jadanik iritsi naiz marrazkiaren aurreko azkeneko puntura, eta orain aria hartuko dut eta marrazki bera egingo dut bi aurreko marrazkiko erdian dagoen zuloan. Hemen puntu altu bat, beste puntu altu bat, katetxo bat airean, eta zulo berean puntu altu bat, eta puntu altu bat. Eta ondoren, hurrengo puntu altua egingo dut, aurreko lerroko puntu altu berean. Bai? Eta horrela amaituko dut lerroa, azkeneko puntu altu hauekin. Puntu altua eginez, puntu altu bakoitzean. Horrela, amaitu dugu hirugarren lerro hau, ikusten duzu nola, araua da beti egitea puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, eta marrazkiaren gainean, marrazki bera, bi puntu, katetxo bat, bi puntu, erdiko zuloan. Hasiera maila baldin badaukazu eta kakoratz lanean hasten ari bazara, gogoratu, nik gomendatzen dizut, lerro bakoitza amaitu ondoren, ondo kontatzea. Bai, horrela, ziurtatuko duzu kamiseta edo topa zuzenean hastea, bale? Eta ez, hurrengo lerroarekin, bat, bi katetxo airean, buelta emango diogu, eta prozesu hau errepikatuko dugu eginez. Puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, eta marrazkia. Nik nire kasuan, 39 lerror arte prozesu berdina jarraitu dut. Zuk, zure neurriaren arabera, beharaina lerro egin beharko dituzu, baina prozesua berbera izango da. Puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, eta marrazkiaren gainean, marrazki bera erdiko zulotxoa. Nik hemen amaitu ditut, bi lerro gehiago, hau da, 4 lerro marrazkiekin, baina, kalkulatzeko erakutsiko dizut kamiseta edo topa handia, bai? Eta ikusi dezagun noraino iritsi behar garen. Orduan, jarraitu dugu prozesu berdina, puntu bat, puntu altu bakoitzeko, eta marrazkiaren gainean marrazkia, horrela jarraitu dugu, eta, begira, hau da, besapeko marka, eta onera iritsi baino, 1, 2, 3 lerro baino lehenago, hasiko gara marrazkiarekin, bai? Eta kolore aldaketarekin. Beraz, naiz eta nik 4 lerro eduki, zu iritsi beharko zera, zure besapeko neurria hartu ondoren, 1, 2, 3 lerro baino lehenagoko puntura, bai? Ikusten duzu hemen daukazu lerroa, eta hemen marrazkia, bai? Orduan, ikusiko dugu, hemendik aurrera, kolore aldaketa nola egingo dugun. Kakorratza askatuko dut, eta azkeneko lotura askatu ere, eta berriro ere kakorratza sartuko dut, azkeneko 2 puntu hauetan, bai? 2 eraztuntxo hauetan. Eta urdinarekin itxi beharrean, ari arroxa hartuko dut,
hemen horrela, bukle txiki bat egingo dut, hemen kakorratza sartu, eta bi eraztuntxo hauek bilduko ditut ari arroxarekin. Eta hurrengoan jarraitzeko, banatu egingo ditut lerro luzea eta lerro motza, aurreko lerro urdina, eta hauek eskapatu ez daitezen, korapilotxo bat, puntua, hemen, eta hemen korapilotxo bat egingo dut. Suabe, bai, ez dadin azkeneko puntuaren forma asko aldatu. Bai, hemen txe, horrela suabe, bi korapilo txiki egingo ditut, horrela ez dira ariak eskapatuko. Eta orain, ari arroxarekin jarraituko dut. Bi katetxo egingo ditut airean, hurrengo lerroa hasteko, bai? Lanari buelta emango diot, eta orain, marrazki hau da, ikasi dugun marrazkia egiten, egingo dugu, baina lerro osoan. Bai? Eta horrela, bosnaka banatuko ditugu puntuak. Horregatik zein hain garrantzitsua egiten genituen puntuak bosten multiplo izatea. Beraz, lehenengo 5 puntu hauek, 1, 2, 3, 4 eta 5 hartuko ditugu, 3. Hau da, erdiko puntuan, ari hartu, eta 2 puntu altu, egingo ditugu, ondoren katetxo bat airean, 2 puntu altu, leku berean, eta begira, egina dago lehenengo marrazkia. Kasu honetan, hurrengo bostekoa marrazkia da, beraz, ikasi dugun prozesu berdina egingo dugu. Erdiko zulo honetan, kakorratza sartuko dugu, eta hortxe, 2 puntu altu, katetxo bat, eta 2 puntu altu. Horrelaxe. Bai, hortxe gure bigarren marrazkia. Honek 20 puntu ditu, beraz, 4 marrazki sartzen zaizkigu. Hurrengo bostekoa, 1, 2, 3, 4 eta 5, 1, 2 eta 3, hau da, 3. Beraz, hemen, bat, 2 puntu altu, puntu bat edo katetxo bat airean, eta beste 2 puntu altu leku berean egingo ditugu. Eta horrela, gure 3. marrazkia. Eta azkeneko bostekoan, 1, 2, 3, 4 eta 5, erdikoa hau da 3. Berriro ere, 2 puntu altu, katetxo bat airean, eta 2 puntu altu. Orain, ertzau lerroaren ertzera heltzeko, kakorratza sartuko dugu azkeneko puntu altuaren barruan, eta puntu baxu bat egingo dugu. Bai? Horrela. Eta hemen dugu marrazkien lehenengo lerroa. Hurrengo lerroa egiteko, berriro ere, 1 eta 2 katetxo airean, lanari buelta emango diogu, eta, ikasi dugun bezala, marrazkiaren erdikaldean, kakorratza sartuko dugu, eta berriro, 2 puntu altu, katetxo bat, 2 puntu altu, eta listo. Bai?
egin dugu marrazkiaren gainean beste marrazki bat. Horrela, jarraituko dugu marrazki bakoitzeko. 2 puntu altu, katetxo bat, bi puntu altu, horrelaxe, hurrengoan, 2 puntu altu, katetxo bat, 2 puntu altu, eta orain azkeneko marrazkira iritsiko naiz, bai? Egingo ditut. Bat. Eta 2. Katetxoa. Bat. Eta 2. Horrela, 2 puntu altu, katetxo bat, 2 puntu altu. Eta orain, hemen, puntuaren amaieran elkartzeko, kakorratza. Sartuko dut, puntu hau aterako dut, eta puntu baxu hau itxiko dut aurretik daukagun kolorearekin, hau da, urdinarekin. Bai, bieraztuntxo hauek kolore urdinarekin itxiko ditugu. Eta orain, bat, bi katetxo egingo ditut, eta jalanei buelta. Kolore arrotxarekin marrazki gehiago ez dugu egin behar, beraz, hemen, aria moztu egingo genuke. Bai? Eta jarraituko dugu hurrengo lerroarekin. Hurrengo lerroarekin hasteko lanarekin lortu behar duguna da berriro ere, kasu honetan 20 puntu edukitzea banaturik. Orduan, marrazki bakoitzaren gainean hurrengoa egingo dugu. Lehenengo puntu altuan, beste puntu altu bat egin. Hurrengo puntu altuaren gainean, puntu altu bat egin. Orain, zulotxoan, marrazkiko zulotxoan, beste puntu altu bat egingo dugu. Hau da, kakorratza zulotxoaren erditik pasako dugu. Hurrengo puntu altuan, beste puntu altu bat, eta hurrengo puntu altuan, beste puntu altu bat. Eta horrela, 5 puntu altu ditugu marrazki bakoitzaren gainean. Bai? Eta horrela jarraituko dugu, hurrengoarekin ere, puntu altu bat, hurrengo puntu altuaren gainean, eta zulora iristen garenean, puntu altu bat egingo dugu erdikaldean. Berriro ere, puntu altu bat, eta horrela jarraituko dugu lerroa amaitu arte. Iritsi naiz lerro honen amaierara, marrazkiaren gaineko lerrora, ziurtatu naiz berriro ere 20 puntu ditudala, 5 puntu marrazki bakoitzeko, eta orain, hurrengo lerroan, ja, hemen, txikitze hauek egin beharko ditugu, baina oso modu errex-errexean egingo dugu. Nik kasu honetan 3 kenduko ditut alde bakoitzetik. Baina, bertxo handian 5 kendu ditut alde bakoitzetik. Beraz, lanari buelta emango diegu eta ez ditugu bi katetxo horiek hartuko, baizik eta bigarren puntu altuan kakorratza sartuko dut eta puntuak irristatu egingo ditut, berriro ere puntuak irristatu, 4. puntura iritsi arte. Hau da, 4. puntuan egin dut puntu irristatua eta hemendik, orain bai, 2 katetxo igoko ditut eta marrazki edo zulo berean puntu altu bat egingo dut. Modu honetan, 3 puntu hauek libre utzi ditut dagoeneko. Eta orain, puntu altu bat egingo dut puntu altu bakoitzean. Horrela, jarraituko dut, eta beste aldera iristen naizenean, orain ikusiko dugu, horrela puntu altu bat
egingo dut puntu altu bakoitzeko, bai? Puntu altu bat. Puntu altu bakoitzeko. Eta kalkulatuko ditut, kasu honetan 3, 1, 2, 3 libre utzi nahi ditudala, kasu handian 5, kalkulatuko ditut puntu horiek, eta horiek libre utziko ditut. Beraz, iristen naizenean, 4. puntura ezkerretik hasita, oraindik 2 gelditzen zaizkit, 1, 2, 3, hau da azkenekoa 4. Hemen egingo dut puntu altua, eta hemen geldituko naiz. Hauek ez ditut landuko. Eta hemendik ja, 2 katetxo hartuko ditut, eta hurrengo lerroarekin hasiko naiz. Eta ja, hemendik aurrera, sorbaldaraino iritsi arte, puntu altu bat egingo dut, puntu altu bakoitzean. Badagoeneko lerro batzuk egin ditut, zure kasuan, sorbaldaraino iritsi arte, baino azken aurreko lerroa amaitu duzunean, azkenekoa gelditzen zaizula, azkeneko lerro honetan aldaketa txiki bat egingo dugu. Eta, egingo ditugu puntu altuak sorbaldarako kalkulatu ditugun puntuetan. Bai? Nik kasu honetan egingo ditut 3 alde batetik eta 3 bestetik. Bai? Orduan, 2 katetxo airean, lanari buelta eman, eta kasu honetan 3 eta 3 izango dira. Beraz, 3 puntu altu egingo ditut, puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, horrela, eta ia 3. iritsi naizenean, hurrengo puntuak azkeneko 3etara iritsi baino leno, puntu altuak egin beharrean, puntu baxuak egingo ditut. Bai? Hau bakarrik aurreko partean egingo dugu, bai? Horrela, puntu baxuak egingo ditut, hau da azkena, eta orain, hau da azkena, eta orain 3 puntu altu gelditzen zaizkit, hauek sorbaldari dagokio, beraz, hemen puntu altuak egingo ditut, 1, 2, eta 3. Eta horrela, begira ezazu, nola hemen kurba txiki bat gelditzen den, eta horrela bagian lepoan ez da hainbeste estutzen. Bai? Honera iristean, katetxo bat egingo dugu airean, aria moztu, tira egin, eta listo. Eta ikusten duzun moduan, lortu dugu pieza bat. Orain, 2 aukera dauzkazu. Horrelako beste pieza bat egin dezakezu, berdina, hemengo aldaketa ezik, bai? Atzeko parteko kasuan puntu altu bat egingo zenuke puntu altu bakoitzean, azkeneko lerro honetan, beste alde guztiak berdinak, eta hemendik eta sorbaldatik josi ondoren, aria galdu eta prest daukazu zure blanka topa. Baina, sare partea egin nahi badezu, orain egingo dugu, 2. aldea. 2. zati hau egiteko, prestatu ditut hemen 25 katetxo, orain 1 eta 2 egingo ditut airean, eta 3. eskubitik hasita, kakorratza sartu, eta puntu altu bat egingo dut. Orain, katetxo bat airean, katetxo bat libre, eta hurrengoan sartuko dut kakorratza, hurrengo puntu altua egiteko.
berriro ere katetxo bat libre, eta puntu altu bat egingo dut, hemen. Hau da, egingo dugu. Puntu altu bat, katetxo bat, puntu altu bat, katetxo bat. Eta erdian, katetxo bat libre utziko dugu, eta ikusi nola forma hartzen duen marrazkiak. Katetxo bat libre, hurrengoan, kakorratza sartu, eta horrela, katetxo bat, kakorratza sartu, gogoratu beti, katetxo bat libre, eta hurrengoan puntu altua. Lehenengo lerroa, hasiera bereziki hasten baldin bazara, lehenengo lerroa pixka bat kostatzen zaigu, bai? Baina, lasai hurrengoak errazagoak izango dira. Bai? Eta horrela ikusi nola marrazkia formatzen den, eginez katetxo bat eta puntu altu bat. Bai? Eta horrela jarraituko dugu lerroaren amaierara iritsi arte. Orain, bigarren lerroa hasi baino lehenago, markadorea jarriko dugu, aurreko zatian bezala, 5. puntuaren ondoren, 5. puntuan. Baina nola kalkulatzen ditugu puntuak lerro honetan? Katetxoak kontatuz, beraz, puntu bat, 2, 3, 4 eta 5. Hau da, 3. puntu altuan, markadorea jarriko dut. Ze, hemendik aurrera, egingo dut marrazkia. 2 puntu airean, lanari. Buelta emango diot, puntu altu bat, lehenengo puntu altuaren gainean, katetxo bat airean, eta beste puntu altu bat egingo dut, hurrengo puntuaren gainean. Hau da, aurreko lerroan egindako prozesu berbera egingo dut. Puntu altu bat, puntu altu bakoitzaren gainean, eta puntu altu bakoitzaren artean katetxo bat. Orain, egin ditut 5 puntuen lekua hartzen duten 3 puntu altu eta 2 katetxoen lekura, eta hemendik aurrera, hau da markadorea dagoen lekura, eta hemendik aurrera marrazkia egin beharko nuke. Orduan, 1, 2, 3, 4 eta 5. Bai? Beraz, 3. puntua hemen izango litzateke. Orduan, hemen, zulo honetan, egingo dut marrazkia. Bi puntu altu, katetxo bat airean, eta beste 2 puntu altu, zulo berean. Eta hementxe, gelditzen da egina, marrazkia. Orain, kalkulatuko dut, beti gogoratu, 5 puntuen lekua okupatu behar duela marrazkiak, beraz, 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta hurrengoan, ja, sare puntu honekin jarraituko dut. Hau da, puntu altu bat, katetxo bat, puntu altu bat, katetxo bat. Ados? Horrela jarraituko dugu, lerroa amaitu arte. Iritsi naiz, bigarren lerro honen amaierara, prest daukagu marrazkia eta sare puntua, eta orain, beste aldean egindako prozesu berbera jarraituko dugu. Sare puntua egingo dugu, marrazkiaren gainean marrazkia eginez, eta kolore aldaketara iristen garenean prozesu berbera egingo dugu, marrazki bat egingo dugu 5 puntu bakoitzeko, eta ondoren goiko partea ere berdina izango da, bakarrikan aldaketa hau izango du, atzeko partean azkeneko lerroa puntu altuekin egin beharko dugulako. Baina prozesua berbera izango da, bakarrikan marrazkitik bera, puntu bat izan beharrean puntu bakoitzeko, sare puntua egingo dugula. Azkeneko parte hau eredu originalarekin erakutsiko dizut,
bai? Egin ditugu lerroak sare puntuan marrazkiarekin, orain kolore aldaketa egiteko prozesu berbera egingo dugu, eta orain bosnaka marrazkia egingo dugu. Zein berezitasun dauka? Ba, marrazki bakoitzean alternatzen edo aldatzen joango da, batean puntu altuaren gainean egingo dugu marrazkia, hurrengoa zuloan, hurrengoa puntu altuan, hurrengoa zuloan. Bai? Bosnaka doanez, ba, aldatu egiten da. Hurrengo lerroa, ikasi dugun moduan, marrazkiaren gainean montatuko dugu, eta ondoren azkeneko lerro hau, bai, marrazki bakoitzeko 5 puntu altu eginez. Ondoren, puntu hauek kenduko ditugu, kasu honetan 5 puntu alde bakoitzetik, erakutsi dizudan moduan aurreko partean, eta ondoren puntu altu bat, puntu altu bakoitzeko, eta gogoratu, atzeko aldean ez dugula puntu baxurik egiten, bale? Azkeneko lerroan, baizik eta puntu altuen lerro arrunta. Ondoren, ikusten duzun moduan, nik 15 puntu josi ditut ertz honetan, eta beste 15 puntu honetan. Eta horrela, sorbaldak heltzen ditu, eta burua sartzeko eta lepoa edukitzeko nahiko lekua badaukat. Ondoren, ertzak josiko ditut, murrizketa egin dudan lekutik, beheko partera. Hemen egin dut. Saiatu zaitez ere kolore aldaketa ondo egotea. Jazta, bukatu dugu. Aria galdu eta prest dago gure kamiseta edo blanka toka.